Bai, eguerdi on, mila esker gonbidatzeagatik. Bueno, egia esan, Elik deitu zigunean eta esan zigunean ia zerbait aurkeztu nahi genuen. Bueno, ni pixka bat harrituta geratu nintzen, ze gu udaletxe txiki bat gea, 16.000 biztanle baino ez ditugu, eta ez genuen pentsatzen egiten nahi ginen hori, norbaiten eredu o interesgarri izan zitekenik. Guk egiten genuen, egin behar genuelako eta kito. Baina, bueno, ez dakit, norbaitei interesgarria iruditzen baldin bazaio, hemen erakutsiko dizuet guk zer egin dugun, eh? Aurkezpena prestatzen hasi nintzenean, lehendabiziko erabakia izan zen, bueno, ni software libreaz ez dut hitz egingo. Gutxi gora behera mundu guztiak badaki zer dan eta ze onurak ditun. Zer erakutsi dezaket nik? Guk gure xumetasun hortan egin dugun bidea. Eta non gauden, eta nola iritsi gean horrea, eta nola egin ditugu migrazioak horregatik behar bada, aurkezpen hau oso teknikoa izango da, eta batzuei igual arrotza egingo zaie, baina hau da guk egin dugun bidea. Bale? Nola dabil hau? Bal dabil? Bai, ematen jo. Bale. Bueno, Pasaia, esan bezala, 16.000 biztanleko udaletxe txiki bat, berezia, ezagutzen zutenak, lau barruti ditu, gu ez gaude deszentralizatuak, gu desparramatuak gaude, eh? Eta, bueno, gu udaletxeaz aparte, ditugu hiru erakunde autonomo, gaztelekuak, bake epaitegia, bueno, hor guztia, informatikako gure sailak, 180 ordenagailu inguru kudeatzen ditu, eh? Hoi kudeatzeko urte askotan bi langile egon gea, orain zorionez hirugarren kide bat ere badegu, eta, bueno, pues, hortan, aitu gea. Gaur egun, 180 horietatik 35 oraindik Windowsen daukagu, baina behintzat lortu dugu zati handi bat, 145, ja Linuxera pasatzea, Ubuntura pasatzea. Gure lankideen artean, lankide gehienek, ja Windows erabiltzen dute sistema operatibo bezala. Eta, bueno, egin dugun bidea, pues, aspaldikoa da. Ja 2004garren urtean suertatu zitzaigun, zerbitzari, gure sareko zerbitzari nagusia aldatu behar izana, eta orduan hartu genuen lehendabiziko erabaki hola potentea. Eta izan zen, orduko Windows NT kendu, eta bere ordez ausartu ginen eta sartu genuen Debian bat. Eta Debian hontan montatu genuen, ohiko zerbitzuak, LDAP eta Samba eta DHCP eta holako, Eta, bueno, ordutik hona etengabe aitu gea, software librearen alde. Beti holako tresnak lehenetsiz, ahal izan dugunean, beti ez da posible eta. Eta, bueno, mugarri bezala, hor erakusten dizuet beste hiru. Eta hain zuzen, erakutsiko dizuet aurreago mintzatuko naiz, hiru migrazio horietaz, nola gauzatu diran hiru migrazioak gure udaletxean. Hauetaz aparte, guk udaletxean beste tresna asko ere erabiltzen ditugu software librean oinarrituak. Esaterako korreo elektronikoa software librean daukagu, edo web orria, edo beste hainbat tresna erabiltzen ditugu. Tamalez, dena ez da software librea gure udaletxean, ze, bueno, gure, lan eremua oso zabala da, administrazioko lan eremua oso zabala da, eta, oraindik baditugu hainbat tresna derrigorrez, software privatiboan edo. Diapositiba hau prestatu nuenean, bat jarri nun hemen azken aurreko hau Nosis. Bueno, Nosis aste hontan bertan ja kendu dugu, jubilatu dugu, eta gu garatutako beste tresna bat, jarri dugu bere ordez. Gu geu, gure txikitasunean, garatzeko habilidade pixka bat edo badeu, eta urteetan zehar, hainbat tresna egin ditugu, hemen udaletxetako jendea balin badago, bakar batzuk ezagutuko ditu, behar bada Servicat edo zerga ordenantzak, Gu dakigunez, IZEren bitartez, IZE da Diputazioko aldundiko informatikako enpresa, Gipuzkoan 30 bat udaletxetan erabiltzen ari da, ja tresna hau, tresna bikote hau, Servicat eta zerga ordenantzak, eta gero, beste batzuk Gerkut edo hor konpon appa, horiek ere gu garatu ditugu. Gu garatzen dugunean zerbait, P H P-en garatzen dugu hizkuntza horretan, Symfony erabiltzen dugu, tresna bezala, eta datu base bezala MySQL. Eta azken urte hauetan garatu dugun guztia, GitHuben argitaratua dago edonork hartu eta bere kasara erabiltzeko. Zer ematen digu software librea? Lehenik eta behin, claro, dirua aurreztea. Zenbat? Sekulan ez ditut kalkuluak egin, baina hola, oso gainetik botata aurrekoan pentsatzen, 250.000, 300.000 euroko aurrezpena edo izango genuen. Eta gure udaletxe batentzako, bueno, gure tamainako udaletxe batentzako bada dirua. Igual beste batentzako ez, baina guretzako bai. Gero, zer ematen digu? Malgutasuna, Ze dena guk konfiguratzen dugu eta orduan gure tresnak daude gure errealitateari oso itsatsita, oso pegatua daude. Ze hartzen ditugu eta egokitzen dugu gure beharretara. Eta ze ematen digu? Autonomia. Gaurko jardunaldi honen leloa, burujabetasuna, hoxe guk ez daukagu, bueno, daukagu gauza bat bakarra, kontratatua, mantenimentua, gero azalduko dut, baina beste gauza guztietan autonomoak gera. Eta gainera ez zaigu gustatzen beste inoren menpe egotea. Ze, garai batean izan genituen holakoak eta esperientzia txarrak ere bai. Eta azkenean lotuta zaudenean eta zerbait erortzen danean eta deika hasten zea eta erantzunik ez dezunean jasotzen, pues oso moskeantea da. Vale. Eta zer eskatzen du? Lehendabizi, orduak sartzea. Derrigorrez, ordu asko sartu behar dira gauza hauek martxan jartzeko. Hala ere, software privatiboarekin ibiltzen dan jendea pentsatzen dut, antzeko egoerak izango dituztela beste tresnekin, ze, guk ere izautzen ditugu beste batzuk, eta hor ere orduak sartu behar dira. Eta zer eskatzen digu? Autoikaskuntza, batez ere, software privatiboaren ez bezala, software librean informazio gehiena dago, sarean, deskargatu egin behar da, eta pixkanaka, pixkanaka norbeak ikasi egin behar da. Bale? Esan bezala, hiru migrazio konkretotaz hitz egingo dut, nola egin genituen. Lehendabizikoa, 2012an, LibreOfficera nola pasa ginen. Lehendabiziko pausua izan zen, ordenagailu guztietan instalatu genuen softwarea. Eta jendeari abisatu genion, eta esan genion, hemen daukazute, nahi bezute saltzeaten hasi, egia esan ez diguten kasurik egin. Jarraitu zuten beraien Microsoft Officeekin, baina aukera hor zeukaten, nahi zuenak, saltzatzen hasteko. Ondoren egutegi bat egin genuen, eta ja abisatu genion mundu guztiari, intranetaren bitartez, migrazio datak hauek dira, horrela egingo dugu, eta badakizute. Orduan, inor ez zen, gainura deitu. Gero aztertu genuen Accessekin genuen arazoa, ze badakizute, Wordekin eta Excelekin ez bezala, LibreOfficek, arazoak ditula, o arazoak daudela Accesseko databaseak eta ekartzeko. Orduan, gainetik pasako naiz, ez daukagu denbora asko, baina nola konpondu genuen, erdiak baino gehiago borratu egin genituen, beste zati handi bat kalkulo orrietara pasa genuen, eta bakar batzuk dozena bat hola ja elaboratuak zianak, datu baseak, horiek Access Runtimeekin konpondu genuen momentuz arazoa. Gaur egun ja ez daukagu Accesseko database bakar bat ere udaletxean, denak kendu ditugu. Ondoren ikastarok egin genituen langile guztiekin, ikastaro trinkoak, goiz osoko bateak, taldeekin egin genituen, eta oso ikastaro potenteak izan zian, eta ikastaroetan saiatu ginen, pixka bat gehiago erakusten, alegia ez bakarrik, Wordekin hau horrela egiten baldin baduzu, Writerrekin horrela egin behar da. Ez bakarrik hori, baizik eta gainera daukazu beste hau, bai? Horrela jendea pixka bat erakartzeko. Eta, jendea pozik atea zen. Ikastaroak egiten ari ginen bitartean, dekreto bat prestatu genuen, alkatearen agindu bat, alkateari presentatu, eta orduko alkateak, sinatu zuen, inongo arazorik gabe. Eta dekretoak esaten zuena zen, egun jakin batetik aurrera, gure udaletxeak erabiliko zuen tresna izango zala, LibreOffice. Eta ez bakarrik hori, erabaki zan baita ere dekretu hartan bertan, udaletxeak sortzen dituen agiri guztiak formato librean sortu behar ditula. Eta horrela egia egiten, orain dela ja 7 urte. Eta ikastaroa bukatu ziren egunean bertan, ordenagailu guztietatik Microsoft Office kendu egin genuen. Beraz, langileak ez zeukaten aukera handirik. Bai, ala bai. Eta egia esan, normal jun zan, ez pentsa, ez dakit ze, ez, bakarren batek, jo, hau kaka bat da, ez dakit, baina, bueno, horiek ere berehala bukatu ziren eta hilabete bateko bueltan, jendeak ja ez zituen apenas galderarik egiten, ohiko galderaz aparte, bale? Hor zulotxo bat geratu zitzaigun, eta izan zen, bueno, kanpoko, erakundeekin. Gu harreman handia daukagu, bai jaurlaritzarekin eta aldundiarekin batez ere. Eta hauek bidaltzen zizkiguten, bidaltzen dizkigute, oraindik gaur egun handik bidaltzen dizkigute, Excelen egindako kalkulo orriak, baina makro hola potenteekin ezin diala nola nahi LibreOfficera pasa, edo oraindik bidaltzen dizkigute M D B-ak, teknologia, bueno, ez dakit, erabat gaindituta, eta horrek behartzen digu, derrigorrez gure sarean, Microsofteko lizentziak eukitzera. Nola konpontzen dugu hau? Gure sarean, esan da bezala, 35 Windows badaude, sakabanatuak, bulego ezberdinetan, eta erabiltzaileei, ematen diegu bidea nolabait sare barrutik makina horietara iristeko. Eta, behar baldin badute Worda modu puntual batean, edo ez dela behar baldin badute, horrea iristeko. Urte askotan horretarako erabili dugu Ulteo, software librean garatutako tresna bat, tamalez tresna honek ez du biderik egin, badirudi, erdi hilda dagoela, eta, gaur egun, remote desktop protokoloaren bitartez egiten ari gea. Bale. Eta esan da bezala, 7 urte pasa dira LibreOfficeekin eta normal, normal, ez dago inongo arazorik. Beste migrazio hola esanguratsua, telefonia, voz IP edo delakoa. Hau ere guk egin genuen eta guk kudeatzen dugu. Kasu hontan laguntzarekin. 2007an egin genuen aldaketa hau. Orduko eszenarioa zein zan? Genituen 7 zentralita desberdin, Alcatel denak, modelo desberdin, baina bulego desberdinetan. Elkarrekin lotuta, hori bai, orduan barruko deiak luzapenetik luzapenea zian, baina 7 makina desberdin, bakoitza bere historiarekin, eta, egoera honek arazo pila sortzen zituen. Adibidez, telefono berri bat jarri nahi zala, oso lotua zegoen hardwarearekin, ze behar zenuen toma bat libre eukitzea. Eta ez baldin bazegoen toma librerik, hardware gehiago erosi behar zan, tarjeta berri bat. Eta gainera horrekin batera lizentzia pagatu behar zan. Eta gainera hornitzaileak ja esaten zigun hainbat makina ja oso zaharrak ziala eta aldatu egin behar genituela eta makina berriak sartu. Eta gainera telefonoak ez zuten edozein telefono mota balio, izan behar zuten Alcatelak. Eta, oso egoera deserosoa zan eta oso lotuta. Eta suertatu zan, hortan ari ginela bueltaka ez, ia zer egiten dugun, gure sarea, gainera, Pasaia ezagutzen baduzute, berezi xamarra da, eta tokatu zitzaigun, pentsatzea, gure sarea informatikoa ere zatitu egin behar dugu, segmentatu egin behar dugu, ze ja tamaina bat hartzen ari da, eta hortan ari ginela, Donostiako udaletxearen bitartez ezagutu genuen Bilboko enpresa bat, Irontec, mundu hontan, nahiko izena baduena, eta hauek daukate garatua Asterixen, tresna propio bat, iVoz izenekoa. Hain zuzen, Donostiko udaletxean martxan dago, ikusi genuen, eta, bueno, gustatu zitzaigun, badakit uste dut Eibarren ere martxan dagoela, eta beste hainbat tokitan. Eta hau zer da? Bueno, ba, hau da ordenagailu bat, punto pelota. Ordenagailu honetan, Linux batean instalatuta dago software bat, kodigo irekiko softwarea, iVoz, eta ordenagailu honek sarearen bitartez telefoniako seinalea banatzen du sarean. Ez dugu behar hardware berezirik, ez dugu ezer behar. Sarea dagoen tokian, telefonia dago. Orduan telefonoak jartzeko ez dago inongo arazorik. Denbora gutxian gainera egin genuen, duplikatu eta klonatu egin genuen bigarren zerbitzari batekin, orain daukagu alta disponibilia edo delako hori, eta, bueno, oso ondo funtzionatzen du. Ordutik hona, gu gea erabat autonomoak, telefono berria jartzeko, luzapenak konfiguratzeko, taldeak, bueno, dena egiteko. Eta gainera, inongo lizentziarik ordaindu behar, edozein telefono IP balio digu, erabat, autonomoa gea hontan ere bai. Eta hirugarren migrazioa, eta azkenekoa, aurten bukatu dugu, izan da, Windowsetik Ubuntura pasatzea, ordenagailu asko gehienak. Honekin aspalditik genbiltzan, gogo honekin, ia nahi genuen, baina ez ginen ausartzen. Da, txorakeria ematen baldin badu ere, lehendabiziko galderetako bat zan, bale, Linux, bale, bai, bai, ta ze Linux? Ze badakizute, daudela distribuzio pila bat, eta ez genekien, ez geneukan oso argi. Ubunturen aldeko zea bagenuen, baina oraindik ez ginen ausartzen. Ezagutzen genituen, Kubuntu edo Mate, Debian bea, baina ez genekien oso ondo zer egin ta. Hortan ginela, joan ginen 2004an Bilbon 2 urtean behin ospatzen dian, ekitaldi batzutara, Librecon, eta han ponentzia pare bat ikusi genituen, oso interesgarriak. Lehendabizikoa, gezurra dirudi ere, da Frantziako jendarmeena. Etorri zen jendarmeen informatikaria, Frantziako jendarmeen informatikaria, eta arek esan zuenez, Frantziako jendarmeriako zea guztietan, komisaldegi guztietan, Ubuntu daukate jarria, 10.000 ordenagailu baino gehiago. Eta pentsatu genuen, kontxo, hauek holako baliabideekin eta holako erakunde handiak apostu hau egiten baldin badu, honek berme bat ere ematen digu eta gu ere, ja erabaki genuen, Ubuntu jarriko dugu. Eta han ginela beste, ponentzia oso interesgarri bat topatu genuen, eta da Migas Free. Migas Free zer da? Da, Zaragozako udaletxeko, informatikari batzuk, garatu duten tresna bat, eta tresna honek ze egiten du? Tresna honek paketen bitartez, banatzen du informazioa sarean. Eta horrek izugarri, errexten du informatikarien lana. Pakete horietan zer doa? Kasik nahi dana. Nahi baldin baduzu, nahi baldin badegu, impresora berri bat konfiguratu, edo LibreOfficeko plantillak, edo erabiltzaile baten, hizkuntza, edo ia nahi dana, hori modu zentralizatuan enpaketatzen da, eta sarearen bitartez banatzen da. Ordenagailu guztietara, edo talde bati, edo sail bati, edo nahi duguneran. Eta horrek sekulako abantaila. Zaragozara deitu genuen, hitz egin genuen beraiekin, eta laguntza behar izan dugun aldiro, oso majo portatu dira gurekin. Gero, probak egin genituen, beta tester bezala hiru informatik jarri ginen, astakeriak egin genizkion ordenagailuei eta sistemei, formateatu, proba guztiak, eta, ja egonkor bezala zegoenean, egonkorra zegoenean, udaletxean, toki guztietan bezala, badaude beti 4 5 langile pixka bat, ausartagoak edo kontzientziatuagoak, edo, haiengana jo, eta ze, animatzen zate? Eta, animatu zen nahi, jarri genion, hala, proba. Eta haien, zalantzak eta arazoak ere jaso, konpondu, eta ikusi genuenean gauza ondo zegoela, berriro ere, alkatearen dekretua, Oraingoan gainea izan zan, agindu bat baino gehiago, izan zan ja adierazpen software librearen aldeko adierazpen, formalago bat, eta hasi ginen sailez sail, joten ginen sail batea, eta hango ordenagailu guztietan, venga, kendu, Windowsak eta Linuxa jarri. Eta, pasatzen genuen hilabete bat, haien oso gainean. Ez zitzatela izan, ez da arazo txikiena. Ez, bestela eskusak oso errexak dira, eta ez, oso gainean. Gainera, guk Bartoloz beteta daukagu gure etxea, eta, nahikoa da, goian dagoen norbaitek esatea zerbait, dena pikutara joteko. Eta, gure sorpresarako oso suabe joan zan dena. Oso suabe. Arazoren bat izan dugu, baina hain suabe, ze aurreikusia genuen arren, ez dugu formakuntzarik eman. Jendeak ez digu eskatu. Ze, azken finean harremana sistema eragilearekin, bitartekari bat baino ez da, zu, langileak behar dutena da, tresnak, ez? Eta ez digute eskatu. Eta, ja lehendabizikoak orain dela 2 urte hasi zian, azken txuak, oraintxe udaran pasa ditugu, eta oso pozik gaude honekin. Eta, hor daukazute, hau, nik azaldu dut korrika eta presaka, eta badirudi, jo, hemen Pasaian, gauzak oso argi dituzte, eta ta, zuzen zuzenian jundia, hau ez da hola, Software honekin hauekin bakarrik ez, beste hainbat softwareekin, hanka sartze izugarriak izan ditugu, eta proba batzuk ez diala ondo atea, eta gero ostera beste gauza batzuekin, eta baina, nahiko ondo joan da dena. Eta, ez dut bukatu nahi, hor eserita dauden lankideak, eskertu gabe, ze hemen aurpegia nik ematen dut, baina bene-benetako artistak beraiek dira, Iker eta Gorka. Hala. Rafai, zuzentzea nahi baldin baduzute galderarik. Bakoitzak bere eremuan gauza berdina egin nahi badu. Genial, siempre que la gente consiga hacer migración es fantástico y sé que es un trabajo muy, muy difícil. Pero a mí lo que me preocupa es que los procesos de migración son muy difíciles, ¿no? Hay que meterle mucha energía, pero es muy fácil revertirlos. Solamente que haya un cambio de administración o que cambie una decisión y se vuelva a firmar un contrato, ¿no? Y es una cosa un poco que me desespera, porque he visto como procesos de migración muy exitosos en administraciones públicas que luego se han revertido, ¿no? Y entonces ahí yo no tengo ninguna idea o ninguna solución para... ¿Lo habéis pensado o habéis discutido estos temas? Si te refieres a la experiencia de Múnich, pues está en boca de todo el mundo y todos sabemos lo que ha pasado. En nuestro caso, la parte política ni está ni se la espera, afortunadamente. Ni para bien ni para mal. Es decir, somos autónomos en el ayuntamiento. Es decir, afortunadamente los alcaldes que hemos tenido, yo diría que todos, ninguno se ha metido, ninguno se ha preocupado de la informática. Se preocupan, como el capitán de barco que son, de que la sala de máquinas funcione. Ahí yo sé que soy de Pasaia, pues me viene al pelo el símil. Y nosotros hacemos que la máquina funcione, que los trabajadores puedan trabajar, y nos preocupamos mucho de que pase eso, de que puedan trabajar. Es prioridad número uno, si un trabajador, por lo que sea, tiene un problema con un software, tiene que funcionar. Entonces, mientras eso funcione, los políticos, hasta hoy, no se han metido con nosotros. Y como no somos Múnich, pues no somos apetitosos para nadie, pues nadie se mete con nosotros tampoco.